Patrik, UNESCOren hizkuntza gutxituen mapa ikusi berri dugu, eta zu mapa horretako 5 hizkuntza behintzat badakizkizu. Irlandarra zara, Belfasten jaioa, gaelikoa hitz egiten duzu. Eskoziako gaelikoa ulertzen. Galeseko, Cardiffeko, unibertsitateko hizkuntza arduraduna zara, beraz, galeseraz ere egiten duzu, elkarrizketa euskaraz egingo duzu eta katalanez ere badakizu. Ez da txantxetako gauza, Patrik, ea konta iguzu? Hizkuntzak gustatzen zaizkit, eta hori beti izan da nire interesa, eta, bueno... Zezu, gaelikoa, etxean ikasi zenuen, ala nun? Gurasoek bazekiten, baina egia esan etxean dena inglesez. Amak bidali nahi ninduen doni golian, bezan dut Irlandera hitz egiten den... Eremu batera. Bai, eta, ikasten nuen, eta, orduan 10 urterekin ikusten nuen. Eta gero, galesa ikasi duzu, nolatan? 16 urte nituela edo, Gales herritik telebistako transmisioa ikusten nuen, eta han badaukate olako hizkuntzaren aldeko jaialdia, eistedbo deitzen dena. Eta eistedbo dara etortzen dira eskoziarrak, irlandarrak eta ulertzen duen, irlandara. Eta jente bat zegoen hor, galesera hitz egiten, baina ez nuen piperrik ere ez ulertzen. Baina badakit hizkuntz zeltiarra da. Hori interesatzen zaiz. Agian albo dut unibertsitatera joango naiz eta izango dut bizitza pixkat independiagoa edo. Etxetik aldegin? Bai, osbagin eta, Eta euskara? Eta euskara, bai, 16 urte nituenean edo, hasi nintzen Europako batzordeak zuen, proiektu batean, eta berrak antolatu zuen ikasbidea edo, eta hango komunikabideak etortzen zen, eta ni ere joan nintzen. Eta sondikarai, iritsi, eta berala sagardutegi batera, eta han hasi zen ere Euskal Herrikiko eta Euskararekiko harremana eta, maitasuna, ezta? Ez da leku txarra, sagardotegi bat, Euskararekiko maitasuna azteko. Patrik, eta zeintzuk dira Irlandako eta Erresuma Batuko hizkuntza gutxituak? Bale, bakozu Eskozian, Eskoziko, gailera, eta gero dakozu Manx, gero dakozu, egoaldean Gales herria, tamen inglesa eta galesera hitz egiten da, eta Erresuma Batuan baukazu Ipar Irlandan, baukazu Irlandara. Baita ere egoaldean, baina Ipar Irlandan baukazu Irlandara. Patrik, esan dugun bezala, zu Irlandarra zara, eta hemen askotan aipatzen da Irlanda hizkuntza galeraren arrisku eredu gisa. Zer gertatu da Irlandan? Gogoratu egin behar dugu, galere hori, estatu independentia sortu, baina asko lehenago, hasia zela. Eliza Katolikoak ez zuen Irlandarazko aldeko jarrera, ze pentsatzen zuen, herria ez dakit, libratzeko edo behar dugu ingelesa. Eta beste faktoreren bat ere? Eliza Katolikoak besterik? Administrazio anglo-irlandarrak behartu zuten lanbide edo lanpostu bat nahi baldin bazenun administrazioan, hitz egin behar zenun ingelesa. Hori dena gertatu zen, orain dela 2 mende. Baina gaur egun gaelikoa irakasten da Irlandako eskoletan? Bai, Irlandan de eredua, hemen bezala egoten da, eta 7% ikasten du eredu horretan. Murgiltze ereduan, esan 7%. Eta Gales herriarekin alderatuta, interesantia da, 7% askoz ere handiago da. Orduan Gales herrian badago eredu bat deirena, eta 22% hitz egiten du galesera. Beraz 7% Irlandan eta 22% Galesen. Bai. Baina zertan desberdintzen dira Irlanda eta Gales? Faktore historikoak badaude, adibidez Biblia itzuli zen galesera, 4 mende. Orduan beti izan da hor, naiz eta euskalki eta galeskalki asko dauden, beti egon da hizkuntz formala. Orduan, jentia garai batean, joaten zen, elizetara eta bazekiten hizkuntz formal bat ere. Hizkuntz literarioa edo. Eta horrekatikan, gaur egun biztanleriaren 23 edo,
galesera hitz egin dezakete. Zenbat dira horiek, kopuruetan gutxi horara Bai, zabaian? bueno, 1,000,000 bat, pixka gehiago, bai. Ze galesen ere, hizkuntza ezagutza asko aldatzen da zonalde batzuetatik beste. Bai, historikoki, hemen, bakizu, Euskadin edo Euskal Herria mailan beti daukazu Bizkaia eta Gipuzkoa. Bai. Galesen historikoki, gotorlekuak, mendebaldean eta iparraldean daude. Baina esan behar da, azken hamarkada hauetan, hiztunak gehien dauden lekuak, Cardiff da. Eta administrazioak eta alderdi politikoak galesaren aldeko jarrera praktikoak bultzatzen dituzte? Bai, gertatzen dena da jarrera hori, praktikoa dela. Esan dut, emango dizut, adibide bat. Hemen, Euskadin, euskazue hizkuntz perfilak. Galesen ez daude. Nik uste dut bermatu, egin nahi baldin badugu galesera, euki egin behar dugu loko elkarrizketa nazionala. Galeserarekin zer egin dugu. Zer gaude prest egiteko gu. Bai gales hiztunentzako, bai galeseraz ez dakitenentzako baita. Orduan hori da, pendiente den elkarrizketa nazionala bat. Eta galesetik behiratuta, zer ikusten duzue baliagarrien Euskal Herriko esperientziatik? Nik uste dut gauza asko daude. Egon gara hitz egiten hizkuntz perfilei buruz. Hori da administrazioan gertatzen den gauza bat, ondo. Baina nik uste dut badaula hemen kaleetan ikusten zen Euskararen aldeko grina edo. Hori da begibistakoen den gauza bat. Eta oso politxe da. Orain nik uste dut bi gobernuaren arteko loturak joaten dira sakontzen peskat. Hori da, hasi dira eta nire aldetik gustatuko litzateke lotura horiek sakontzea. Baina, jarraitzen dugun bi herrien arteko harremanak estutzen, Patrik.